Kaixo, panda handia naiz. Animalia ugaztuna naiz. Hortzaren familiakoa. Nire jatorria Txinan dut. Txinara etortzen bazara, jakin dezazula, panda mota ezberdinak aurkituko dituzula. Denak ez gara berdinak. Leku bakoitzeko pandek itxura ezberdinak daukagu. Ni, adibidez, Sitxuaneko panda naiz. Ile zuri eta beltza daukat. Tamaina handiko animalia naiz, oso gizena eta indartsua. Begi txikiak ditut, eta 6 atzamar hanka bakoitzean. Kinglin espeziak berriz ile marroia du. Ni baino txikiagoa da eta ez da oso gizena. Baina oreka eta trebetasun bikaina du zuaitzen gainean. Batzuetan, zomorro txiki edo arrautzak jaten baditut ere, gehien bat belarra jaten dut. Gehien gustatzen zaidana, bambu kanabera da. Egunean, 40 kilogramo bambu jaten ditut. Hortarako, 14 ordu behar ditut. Beraz, egunaren denbora gehiena jaten ematen dut. Eguzkitan etzan eta lo egitea ere pila gustatzen zait. Mendialdeetan bizi naiz. Normalean animalia bakartia naiz eta neguan nireko bazuloan sartu eta lo egiten dut udaberria iritsi arte. Ara, zer da hori? Elur maluta bat. Orduan nireko bazulora noa. Udaberrian ikusiko dugu elkar. Bazenekien panda mota ezberdinak badirela? Eta panda moduan, barazkiak jatea gustatzen zaizu edo haragiari hortza sartzea nahiago duzu? Agur!